ahaldun nagusiak harrera egin die uda Bizkaian pasatzen ari diren Txernobilgo umeei. Gaur goizean, Foru Jauregian ahaldun nagusia Jose Luis Bilbaok harrera egin die uda Euskadin pasatzen ari diren Txernobilgo 89 umeen ordezkaritza bati, haien harrera familiei eta Txernobilgo umeak GKeko monitorei. Uda honetan ere, 6 eta 17 urte bitarteko Ukrainako ume eta gazteak gure artean egongo dira, eta esperientzia horri esker, batez ere euren osasuna hobetuko da, kutsatu gabeko ura eta janari hartuz, eta aire garbia arnastuz, azken finean, euren immunitate sistema indartzeko. Aste honetan, Euskadetik joango diren umeak pozik eta gustura azaldu dira, pila kargatzeko balio izan duten oporren ondoren. Uztailaren 20tik abuztuaren 26 arte, Txernobilgo 89 umeak harrera familiekin bizi izan dira, 4 Gipuzkoan, 2 Araban eta 83 Bizkaian. Ekimen horrek, osasunaren mundu erakundearen gomendiori jarraitzen die. Ekimenaren helburua da, umeak uretan eta airean dagoen erradiaziotik eta kutsaduratik aldentzea.